Atzaldeon, eta ongietorriak Limosarra forumera, beti esaten dugu bezala. Esku programa ikusi baduzue, idea bat egingo zenuten, ze asmo gabilkigun aurten. Arriagan irakurriko dugun liburua Martuten izango da, eta gero aurretik atzera, forunetik, beti egiten dugu bezala, jardunaldi batzuk antolatzen ditugu urte hortako klasikoaren gainean. Orduan, gaur hasiko ditugu orain otsaileko jardunaldiak, 3 eta ekainean irakurraldiaren bezperetan, beste 3. Betikoa, ez daukagu formatuak ez dauka berrikuntzarik. Gaur lehenengua, gonbidatuak Marko Zapiain, eta ni neu, Pedro Alberdi, eta gure merituak hemen egoteko, Marko Zapiainena idatzi duela hor ikusten duzuenez, Zainzar Vitoria eta Iragana, Zainzar Vitoriaren obraren gainean ikustu dut dagoen saiakerari onena, eta nirea berriz, zeharka, idatzi duela bere garaian, Satorrak baino lurperago, Zainzar Vitoriaren lehenengo garaira hurbiltzeko saio bat izan daitekeen lanaz. Horiek dira gure merituak. Besterik ez, hasiko gara gaurko hitzaldiari. Ni neu hasiko naiz lehenengo. Horan atorrela, hortxe, zubian, tope egin lagun batekin, eta esan ditze, gaur hitzaldia ez? Bai, harani joan. Hitzaldia etxegia ze izango da, baina titulua oso elegantia jarri dio. Beraz, titula elegantia bada, titulotik hastea honena. Fikzioaren hitzarmena. Baten bat harrituko zan, ziur eski, hitz hori pluralian ikusita. Teoria literarioan fikzioaren hitzarmena singularrean erabiltzen da. Eta da, hitzarmen bat autoreak irakurlearekin egiten duena, alegia bi planoak, errealitatearen planoa eta fikzioarena bereiziko dituztela, eta hitzarmen horren bitartez, irakurleak bere borondate ona erakusten dio autoreari deskonektatu egin duela errealitatetik eta fikzio hutsean ibiliko direla eta fikzio hori sinistuko duela. Hori da, literaturaren teoria, printzipio nagusi. Martutenen azaltzen da, ejemplo bat baino gehiago kasi txistea da, irakurlearen funtzio hori agertzeko. Eta da, badaude gizon bat, emakume bat eta txakurra, emakumeak buskerra egiten du eta gizonak txakurrari begiratzen dio. Esan az bezala, irakurleak bere aldetik jarriko duela fikzioa segitzeko eta fikzioa sinisteko. Bere borondate ona erakutsiz. Nik hitza pluralean jarri badut izan da nire ustez praktikan eta errealitatean hitzarmen hori askotan hausten dalako eta hitzarmen hori, fikzioaren hitzarmen hori hausten denean horko elementuak, bai autorea, bai irakurlea, bai fikzioaren narratzailea eta bai fikzioaren pertsonaiak
beste modu batera kolokatzen dira eta egiten dituzte beste hitzarmen batzuk jakina, teoria literarioak onartzen ez dituenak, baina, nire ustez, barra funtzionatzen dutenak. Eta Martutenen ikusiko dugunez, asko hitz egiten da hortaz. Fikzioaren hitzarmena da hitz bat, kontzeptu bat, Martutenen 175. orrian azaltzen da. Eta behin bakarrik azaltzen da liburu osoa. Estena da, Lin Amerikarra galdetzen dio Juliari. Hau da, nik esango dudan guztia, dira Julia eta Martinen kapituluak. Nik beste erdia gutxi dut. Hau da, fikzioaren hitzarmenarena dana da Martin eta Juliaren kapituluetan gertatzen dena. Lin Amerikarrak galdetu dio Juliari ea ze sentitzen den pertsonaia literarioa zarenean. Berez galdera da, pertsona literarioa inspiratuz. Bizkat gauzian ere aldera eramanez. Ze sentitzen da pertsonaia literarioa zarenean. Julia harritu inda, eta asko gainera, zer Martin, bere gizonaren idazkien protagonista femeninoaren, izateaz, identifikatzeaz. Eta kontuan izan da, Martinek fikziozko izena erabiltzen duela. Faustino Iturbe eta Flora Ugalde. Julia da Flora Ugalde. Orduan, harritzen da, zer inork ez dio berari aurpegira esan hori. Identifikatzen dutela pertsonaia literarioarekin. Eta nolabait berak esaten du, badagoela bere inguruan eta bere zirkulan horrelako isiltasun pakto bat hori, baina Lin Amerikarra Ameriketatik etorri da, ez daki hemengo gauzen berri, eta lasai bota dio aurpegira hori. Juliak esaten dio geizki eramaten duela. Juliak esaten dio, berak onartzen du Flora Ugalderekiko identifikazioi. Onartzen du, erabat zer ikusten du, hornituta dagoela, bere personaia dagoela hornituta, bere detaileekin. Orduan, esaten dio ez, eta guk ikusten dugu, geizki daramala. Geizki darama pertsonaia literarioa izatearena. Geizki darama, zer ez zaio gustatzen Martinek idazten duena. Ez zaio gustatzen bat ere Flora Ugalderen pertsonaian ipintzen duena Juliari ez zaio bat ere gustatzen. Martinek ipintzen du fikziozko izen bat, Flora Ugalde, eta hori da bere justifikazioa. Kontua da, Juliak esaten dio Lini kasik arrotuaz, berak ez duela inoiz utxe egin, naiz eta pertsonaia literarioa izan, berak ez duela inoiz utxe egin fikzioaren hitzarmena. Beti jakin duela bereizten bi planoak, eta mantendu dela irakurle neutroaren leku hortan, naiz eta pertsonaia sentitu. Bakarrik behin hautsi zuela hori, behin hautsi zuela. Eta, noiz hautsi zuen, baten kriston bronka eukizuten bien artean, eta Martinek bronka hori idatzi egin zuen,
eta idatzi zuenian eman zion Juliari irakurtzeko, eta Julia pertsonaiak esan zion autoreari hori ez publikatzeko. Hau da, hautsi zuen fikzioaren hitzarmena eta egin zuten beste hitzarmen berri bat autoreak eta pertsonaiak eta ados jarri ziren ez publikatzeko. Horregatik dinot hitzarmen pluralak erabiltzearen. Nolako idazlea da Martin? Pero idazteko ze mekanika jarraitzen du. Martinek behar ditu derrigorrez gertakari errealak. Eta gertakari errealak esaten du ez periodikoetan eta telebistan agertzen direna, baizik eta berak bizi izandakoak. Eta nola sare sozial oso estua daukan, eta aparte kasik lekurik egokiena bikotea da, bikote kontuak idazten ditu batez ere, bikote barruko kontuak. Orduan, Juliari zer etzaio gustatzen Martinen lanetatik, etzaio gustatzen intimidadea aireratzea, noski. Eta gero, badago beste kontu bat, eta da Martinek horretaz gain ez, aukeratzen dituen detaile guztiak beti direla, oso liburuan esaten da miseria, beti dira miseriaren gainean, nik esango nuke morboa dala. Hau da, aukeratzen ditu zera morbosoenak publikatzeko. Bai, realak direnak, eta bai gero berak real horietatik fikzioa egiten duenean ere miseriak kargatzen ditu bikotean eta pertsonaietan. Juliak esaten du, Martinek konparatzen du telebistan ateratzen diren realitiekin. Rocío Juradoren alabakin gutxigunan. Miseria kargatzearena morboa gehitzen. Igual pizkat nahazten ari nahiz kontu, ingo dut parentesis bat, beste kontu bat kontatzeko, ea horrekin argiago egiten den gauzia. Iaz, hau martuten irakurtzen ari nintzela, bete ziren egun urte Nada publikatu zala Carmen Lazoreten liburua. Eta komunikabide guztietan atera zen hori eta eman zitzaion halako importantzia hori bat mendeburren horri. Nik batetik edo besterik nik ere engantzatu nuen kontu horrekin eta joan nintzen liburutegia eta hartu nuen biografia bat, Carmen Lazoreten biografia bat. Eta han, kontatzen da, zen izan zen, nadaren prozesua, eta barrez, 1955 publikatu zen, izugarrizko bombazo bat izan zen, neska gazte bat, inork ezagutzen ez zuena, idazten zuela ere etzen ezen, neska gazte horretaz, eta batean liburua publikatu eta izugarrizko oihartzuna eduki zuen. Liburu hortan kontatzen da, neska gazte bat, 18 urtekin, juntzala herritik Barcelonara, unibertsitatean ikastera, eta joan zen bere aitaren parteko senideen etxera. Eta etxe hortan, bizi ziren, amama, bi osaba, bat musikaria, bestia pintatzailea, izeba monja sartuko zena, neskame bat beti azerrez egoena, txakur bat,
eta bar. Gero, Carmen Laforetek idatziz, eta liburuan kontatzen da familia horren bizimodua. Izenak aldatuta. Kontua da, liburua publikatu zala, izan zala kristona, eta familiako segide horiek harreman guztiak apurtu zituztela Carmen Laforetekin. Eta ez zutela gehiago ezer jakin nahi izan berataz. Ni hori irakurtzen ari nintzen Martuten aldi berean. Hau da, zera Flora, Julia, han ere izenak aldatuta, baina haiek ikusiko zuten, zenide haiek, identifikatuko ziren personeekin. Eta nadaren deskubridoria edo izan zen kritiko bat, inor ezagutzen zuela, gizon honek bideratu zuen edo ikusi zuen pizkat obraren balioa eta berak egin zion bidea pizkat, lagundu zion pizkat publikatzen eta gizon honekin bera baino nagusiagoa zen gizon honekin, eskondu zen Carmen Laforet, horren gutian, eta eukiz ikusten lauro zene alaba, baina horre bikotea geizki izi joan, eta 70 inguruan erabaki zuten separatzea, banatzea. Gizona lehen esan duten bezala, zan Espainiako kritikorik importanteetako bat. 70an gaude, frankismo bete-betean, emakumearen egoera, imagina dezakegu. Eta, banatu nahi zutela, eta gizonak baldintza bat jarri zion Carmen Laforeti banatzeko. Carmen Laforetek zelantek gogo diagoan biko zuen banatzeko. Baldintza bat jarri zion banatzeko. Eta izan zen, notarioaren aurrean, firmatuta, ezin zuela idatzi matrimonioaren intimidadeaz. Zer gizonak esaten zuen, biografian esaten da, gizonak pentsatzen zuen, Carmen Laforet etzala gai idazteko euskarri realik gabe. Euskarri reala da, berak bizi izandakorik gabe. Eta, gizonak ondo ezagutzen zuen Andriak nola idazten zuen, eta baldintza hori jarri ziren. Eta firmatu zuten, Carmenek gogon bilizan barra zeukan banatzeko eta firmatu zuen, eta beraz, beste hitzarmen bat, pertsonaia izango zenak autoriarekin egindako hitzarmena. Baina hau firmata guztik, ez da konbentzio bat, lehen esan duguna bezala. Parentesi hori eginda, batoz berriro Martutenera. Martutenenik esango nuke da oso liburu didaktikoa dala alde hortatik. Ni behintzat apartatu ditut 4 historia liburuan kontatuta daudenak bai errealitatean zer gertatu zen eta bai Martinek zer idatzi zuen. 4 historiatan. Bat da gizona espilibaren aurrean, ikusten dugu Martinen bizitza errealitatean zein dan, bere etxean, eta gero,
Julia ordenadorera sartzen da Martin juten danean etxetik. Julia ordenadorera sartzen da irakurtzera zea egiten idazten, florari buruz zer esaten duen, eta hor ikusten dugu zer idazten duen, bere realitatetik zer idazten duen Martinek, eta idazten du minbizia daukala, hiltzeko daukala, medikuena doala, dana horako tremendismo bat, ez? Gero badago beste historia bat, izugarria, beroki gorri batekin, emakume bat beroki gorri batekin eserita ohertzean. Bronka handi hura, zera, Juliak hautsi zuena hitzarmena, ez? Kontatuta dago, lehenengo zer gertatu zen, benetan zer gertatu zen, eta gero Martinek ze detalle aldatzen dituen historian, ez? Eta horiek ere, hortxe daudez, kontatuta ikusteko zein den Martinen mekanika. Badago beste bat, abusuena, hau da, Julia eta auzoko neskatxo bat 10 urte zituztela juten zian diputazioko funtzionario baten despatxora eta titiak eta bulba ikutzen zien eta lapitz berezi batzuk ematen zizkien, trukian eta bar. Martinek hori entzun zuenean, ikurrengo idazlanean, antzela, baina, zer gehituta, oraindik bizi dala hango traumarekin eta bar. Eta azkena laugarrena badago viaje bat oso polita, egiten duena, txango bat, bikoteak, Juliak eta Martinek egiten dute, hotzeta, fikziozko izen bat, hotzeta, mutriku, han mendixean bazkaltzen dute, mutrikotik badatoz Debara, Deban zera kasinoan txisa egitera gelditzen da Martin, eta Donostia. Hori da txanko bat. Eta hor bitartean zer hitz egiten duten eta zer ez duten hitz egiten. Ailegatzen dira etxera, eta nekatuta nagoen Martin, idaztera. Idaztera txango hori. Eta Julia ahaztuta zegoenean, hurrengo literatur gazetaren numeroan, han agertzen da txango hori. Baina txango hori, gehi, ez dakiz zenbat miseria gehiago. Hau da, etorri dira mutrikutik Debara eta Debako hondartzan heldu dio eskutik, eraman du hondarretara eta joidak larrua eta bar. Eta Juliak esaten du hori ikusi zuenean nazka eman ziola. Hori irakurtzea. Bera egon zen txankoan. Nazka eman ziola. Esan bezala, pixkat ikusteko zein da Martinen idaztankeraren mekanika. Baina, hemen bikote honen kontuak kontatuta daude beti ere Juliaren bidetik, beste pareja abaituaren bidetik. Orduan, hobeto ikusten dugu ze pentsatzen duen personaje femeninoak da Juliak. Eta ez dugu beste ikusten Martinen zera. Orduan, pixkat orekatzeko nire aldetik ekarri dut zita bat Andu Lertxundirena zu liburuan agertzen dena. Zu liburua, badakizue, Andu idatzi zuen hori bere emazteari minbizia detektatu ziotenean, eta orduan hortik hil arte pasatu zen denboran nola eraman zuten hori, hor kontatzen du hori ez.
Eta tartean badago zera bat, nik uste pixkat Martinen alde egiteko igual esaten du Angel Gertxunik. Literatura ez litzateke ezagutzen dugun bezalakoa gaizkiaren presentziarik gabe. Zalantzan jartzekoa da literaturarik egongo litzatekeenik ere gaizkiaren presentziarik gabe. Hasten naiz egiten gogoan ditudan novelen errepaso mentala eta aldez edo moldez gehienek gaizkia dute ardatz. Gaizkiaren existentzia, gaizkiaren mehatxua, gaizkiaren kontrako gurutzada, kanpotik datorkigun gaizkia, gure baitan jaiotzen zaiguna, gaizkiaren gurtza, gaizkiaren banalizazioa. Artistak artea du amets bakar. Dena sakrifikatzen du artearen aldarean. Eskazian bizi den artistak gehiago zorrosten du bere irudimena. Krisia da sorkuntzaren akulu. Juan Benetek esaten zuen, idazle batek behar lukeela izan, bere bikotekideak abandonatutako tipo bat. Maitaleak engainatua, seme-alabek iruzurtua, aitak erreka joarazia, eta hala ere, dirua lortzeko batere esperantzarik gabe idatzi behar lukeena. Artistak miseria du zimaur onena bere artea ongarritzeko. Artistak miseria du zimaur onena bere artea ongarritzeko. Bizkat, horrekin Martinen jarrera, Martinen joera, bizkat, bueno, labur bilduz. Nik uste Julia eta Martinek literatura ikusteko eta zeratzeko bi modu islatzen. Martin esango genuke dala literaturaren jonki bat. Julia ez. Juliari gustatzen zaio literatura. Asko ezagutzen du, ezagutza sakona du literatura, baina ez da jonki bat Martin bezala. Martinek, liburuan esaten da, bere gizonei kartzelara droga sartzen dieten emakumea bezalakoa dala. Bere gizonei kartzelara droga sartzen dieten emakumea bezala. Martinentzat, berak esaten du bezala, ez dago ezer bizitzaren eraginkortasun literarioaren gainetik. Ez dago ezer bizitzaren eraginkortasun literarioaren gainetik, esaten du Martini. Juliarentzat bai, Juliarentzat gauza asko daude literaturaren gainetik. Maitasuna, fijo, baina horrez gain bere semea, zigor. Martin ez da beret, baina bere semea, zigor, askoz gorago dago, baina Martin obseso bat da literaturarena. Eta hori argi ikusten da adibidez zein dian idoloak, Martinen idoloak, Flaubert, Proust, Ulises, Joycen Ulises, Musilen ezaugarri gabeko gizona, Juliak esaten du Ulises bukatu zuela militantziagatik, eta bestearekin, Musilen liburuarekin ezin izan zuela. Horiek dira Martinen jainkoak. Gero badago, hori kontatu den estena hori baino lehen badago beste estena bat oso polita non hitz egiten ari diren Montauki buruz, Mas Frisian liburua, eta handaude Harry, Julia, Martin eta Lynn Amerikarra, eta liburu horretan
idazle zaharra, eta urtekin enroiatzen da, 30 urte gazteagoa den neska batekin. Eta hori kontatzen da, novela hori kontatzen da, eta hori baino gauza asko gehiago, baina hori ere bai. Eta orduan, Harry eta Julia tematzen dira, eta denbora guztian galdetzen, ea benetan enroiatu zen idazlea gazte horrekin, novelan agertzen da gazte horrekin, ea hori benetan gertatu zen, eta eman da, eta Martinek zein inporta zaio hori egia da, berari batez. Eta bestiak tematuta kontu horrekin. Egia da hori. Behar zuten egia izatea sinisteko. Bestela, zeo zer faltako balitz. Eta gero, bukatzeko, badago beste zera bat pizkat ikusteko Martin eta Juliaren arteko desberdintasun handi hori, Juliari bi kompromiso edo badakizue zigorren aita etakoa zan eta hil zuten eta hil baino pare bat hilabete lehenago idatzi zion gutun bat semeari eta eskatu zion Juliari emateko gutun hori 15 urte betetzen zituen. 15 urte betetzen zituen. Eta beste alde batetik, Martinek esan zion Juliari, bera hiltzen bazan edo, bere papel guztiak erretzeko. Ez zuela nahi beste inor agertzerik gara papel horien bila. Eta erretzeko. Eta ikusten da, Martin ez da hiltzen, eta berak erretzen ditu papel guztiak, baina esaten dio Martinek gutun batean, zer pozik erreko zituen Juliak bere papelak. Hau da, Juliak ez zuela inolako problemarik hori betetzeko eskatu diona, alegia ez zuela egingo Mas Brode egin zuena Kafkakin. Kafkak eskatu zion bere papel guztiak erretzeko eta lagunak ez zion bat ere kasurik egin, hain zuzen ere ikusten zuelako balio handiko lanak zirela, baina Juliarentzat Martinek idazten duena ez du aurora. Eta pozik erreko lituzkeela, hori esaten dio Martinek. Eta beste alde batetik, gutun horrekin, ailegatzen danean 15 urtera, berak, prometatu zio, gizonari emango ziola 15 urtekin, baina ailegatzen da 15 urtera, eta gutun hori apurtu egiten du eta ez dio semeari ematen. Beraz, Juliak hitzarmenak eta literaturko hitzarmenak eta hauek bere modura ulertzen dira. Eta beste lehentasun batzuk dauzka, ikusten dira novelaz. Nire ustez, amaiera bikote hau apurtu da, bukaeran apurtu da, ez dute elkarrekin segituko, baina nire ustez irteera positibo bat ematen du aditzera, nolabait, Juliak aitortzen du pasatu dala asko bi planoak nahazten, errealitatea eta fikzioa, eta sartu, ez dituela berezi izan bi planoak, eta sartu behar ez zuen tokietan. Eta Martinek Andrea galdu duenean konturatu da zehozer balioz txua galdu duela. Berak
literatura danan gainetik ipintzen zuen, baina konturatu da igual hori ez dala hain horren ez. Konturatu da ze gatu duen. Alde hortatik esaten dut, bien irteera nik positibo ikusten dut ondo salida on bat eduki duela asuntua. Besterik ez. Trauma eta transmisioa izena du. Entzatzen du, ez duzula nahikan egin, baina hitzaldia desaktibatu zuen aurreko batean justo, mira, klimaxa zen Juliaren dilema, zer egin aita biologikoak emandako botunarekin. Ez, hori da... Bai, eta bueno, esan daiteke igual horren buruan trauma eta transmisiva, ez dakit, hori esan zidan Pedro Alberdi titulo bat gartu eta biak hasten direnez trauma, transmisiva, ez dago beste arrazoirik, ze liburu horretan gauza pila bat daude eta izan ziteken, hori idazlea eta irudimena, o nola izoratzen duen idazleak inguruko giroa edo alderantziz, eta, bueno, trauma eta transmisiva. Transmisioaren erregina liburuan da Julia, eta hasiko naiz, Pedro esan duenarekin, ez? Julia egiten ditu, transmititu gauzak ez bakarrik maila vertikalean, diakronikoki, historian, bere arbasoen baserbia horrengo belaunaldi pasatzen, bezik eta itzultzailea da, eta orduan egiten du hizkuntzen arteko transmisioa ere bai, asko fijatzen da, itzulpen perfektua gehi nahi ditu, asko azerratzen da zerderako Montauken esaldi bat, gaztelaniazko itzulpenean gaizki dagoelako, eta orduan irakurleak pentsa dezakelako Maastricht dela benetan dena, baino gaiztoagoa, eta ez da egia, ze itzulpenaren errua da, eta horrek mina handia baten dio. Kontua da, familia barruko transmisio horretan, hori, Julia dilema etiko hori daukala, ez? Bera, garai batean, ibili zen, etaren inguruan, sinistu zuen hitz egiteko modu abertzale, heroiko, militarra, eta pixkanaka joan da urrunduz. Bere senarra, zen zigor, eta gutuna, hori, semeari pasagarriona, irakurtzeko 15 urte dituenean, gutunak eusten dio hizkuntza heroiko, abertzale horri ez dugu duintasuna galdu behar, sakrifizioa eskatzen baldin badigu aberria aurrera eta Julia hori ez du sinisten, eta semeari pasa baino lehen gutuna ireki egiten du, irakurtzen du karta, ikusten du hizkerari dagoela, pentsatzen du agian horrek alduela bultzatu semea, armak hartzera, eta orduan bere kabuz erabakitzen du puskatzea. Eta Cesar Vitoriak elkarrizketa batean esan zuen, berak ez duela sinistu izan inoiz nobeliste kontatzen duten hori, hor nengoen idazten eta batean pertsonaiak ihes egin zidan eta hasi zen bizitzen bere kabuz eta nik ja ez nuen kontrolatzen da, esaten zuen baina esaten du kasu honetan, hori gertatu zitzaiola. Juliak hori egin zuela eta berak ez zuela espero, ez zuela horrela planifikatua eta gainera berak, Cesar Vitoria berak ez lukeela hori egingo. Pasako liokeela gutuna transmitituko liokeela.
gutuna semeari naiz eta ados zegoen edukiarekin. Orduan, bueno, transmisioa, hasiko naiz transmisioarekin, da etimologikoki esan nahi du alde batetik bestera bidali, trans da alde batetik bestera, mitere da bidali, eta hori egiten da, ez? Bitartekaritza lana, eta bar. Hor, novelan, ematen du batez ere gizonek arazoak dituztela bintzat familia barruko transmisioarekin. Martinek bere amarekin batez ere euska sekulako arazoak, eta abaituak bere semearekin ere bai. Ze abaituak ez du abaituak ginekologoak, ez? Pedro batez ere kontuaratu Martin eta Juliarena, Iñaki abaitua da ginekologo bat, eta eskontua dago Pilarrekin, Pilar da neurokirurgialaria, eta seme bat dute, Loyola, eta semea da Iñaki abaituaren antzeko egia. Iñaki abaituak ezin du bere burua eraman, eta orduan ikusten du semea dela bere antzeko egia, eta orduan ez dio transmititzen ez, berotasunik ez zer, ez daki nola hurbildu eraren gana, ez du bezarkatzen, joan behar du ikastera Harvardera semeak, eta ez daki nola despeditu, eta problema dituta ez hori bakarrik. Hemen transmisio eta trauma lotzen dira. Badago estena bat, txitxarro odolduen estena, eta da, irteten dira goiz batean, txitxarrota aita semeak, eta orduan txitxarro sarda, ederra, hor, eta azten dira parekoarekin, eta harrapatzen batez ere aita. Baina semea trabatu egiten da aparejoekin, pita, ez dakit zer, gaizki, txitxarroak olonduta daude batelaren gainean, eta tipua hasten da erdi negarrez, esaten dio aitari pena ematen diotela txitxarroek, eta aita hasten da bere honetik ateratzen da, eta armatzen dio sekulako izkan bila, eta hasten da txitxarroak berriro itsasora botatzen, eta da, ikuskari bat oso traumatikoa, oso gogorra, eta abaituak pentsatzen du semeak hori ez duela inoiz ahaztuko benetan, geldituko zaiola, eta nolabait ez diola inoiz barkatu. Hori pentsatzen du. Orduan badago distantzia bat, familia barruan gizonek egin beharko luketen transmisioan, ezin dena zeharkatu, ez? Ematen du. Aldiz, Juliak, bere jaiotetzea da Sagastizabal, baserria, eta bere amarena da Etxestar. Otzeta da mutriku edo, eta otzetatik datoz nolabait impultso abertzaleenak eta garai harta etaren aldekoak eta bar, ez? Eta Juliak ez du maite gehi otzetara batea, eta pentsatzen du euskal tradizioan badaudela salbatzeko moduko gauza. Ez da dena bere senarra, Martinen pentsatzen duen moduan, ez da dena pikutara bota behar. Badaude horla kosmopolita, unibertsalista guai batzuk pentsatzen dutenak euskal usaina duen edo zer dela baserritarkeria eta pikutara bilatzeko modukoa, eta bar, ez? Eta aldiz, Juliak egiten du diskriminatu. Esaten du, egia da badagola euskal tradizioan alde bat baztertu beharrekoa, eta hori ordezkatzen du Etxesar baserriak, eta Etxesar baserria halako batean erre egiten da, eta Julia postu egiten da. Juliaren amak salbatu nahi du, baina azkenean erre egiten da. Baina badago beste tradizio bat, euskal tradizio bat, noblea, salbatu beharrekoa, eta izenetan ere
simbolizatzen da, ez Etxezar, eta beste baserria, Juliaren jaiotetzea, garapenkeriaren erruz itotzeko dagoena da Sagastizabal. Orduan, Sagastizabal oso importantea da nobelaren baize, elkartu egiten ditu Lin, Julia, Abaitua nolabait, eta da foko importante bat, zergatik. Ze horre, badaude eztabaidak relativismoari buruz, multikulturalismoari buruz, asimilazionismoari buruz, Abaitua printzipioz da, ez dakit, legearen aldekoa. Hau da, zu Perutik dator, neska bat, izena duena Luz. Eta eskontzera dator, edo bikotea osatuko du Sagastizabaleko tipo batekin, Juliaren lehengusua prez banago. Eta orduan ume bat izan behar dute. Eta Perun tradizioak agintzen du, zuk nahi baldin baduzu zure ondorengoak sustraitzea leku batean, umea erditu behar dela etxean bertan. Eta hori doa hemengo legediaren kontra. Hemengo legediak agintzen du, denen garaian mintzatu, ospitalera joan behar duela. Orduan, ginekologoa da Abaitua eta Linek proposatzen dionean laguntzea Luzi erditzen baserrian, hasieran azerratu egiten da. Zaten dio baina, zerratik sartzen hau zur rollo ontan, eta gainera da lehenengo azerre euren artean. Bat emaitasun harreman bat, eta moskeatzen da. Hor ikusten du lehenengo aldiz Linek nola azerratzen den Abaitua. Baina, eta hor, Zaizar Vitoria abila den eta sakona psikologikoki ikusten da pasarte honetan, ez? Hasiera esaten du utzipakean, eta badoa klinikara, eta klinikan ikusten du Teresa Hoyos. Teresa Hoyos da, beste, klabe bat, eta Iñaki Abaituaren, ez dakit, erru sentimenduaren eragiletako bat. Teresa Hoyos bere bezeroa zen, bere pazientea, eta egun batean ari zen esplorazio vaginal bat egiten, eta inolako behar ginekologikorik gabe, eta eskularrurik gabe, sartu zizkion bi atzamar aluan, eta eduki zituen goxo-goxo segundo batzutan. Eta hasiera pentsatu zuen, igual ez da konturatu, baina Teresa Hoyos ja esen itzuli gehiago. Orduan, Abaitua dauka joera ikaragarri bat errodun sentitzeko, eta sentitzen da nazkagarri, biolatzaile, abusatzaile bat, oso errodun sentitzen da, ez? Egun hortan, Linek proposatuta gero, baserrikoa eta Abaitua, esan dio zen, printzipio, kontatzen dio Teresa Hoyosi, hau, ze ikusten du klinikan, Teresa Hoyosen senarra gaizki daudelako, eta kontatzen dio, eta Teresa Hoyosek esaten dio lagundu bikote hori. Eta orduan Abaitua badoa hartzen du umea, eramaten du Sagastizabalera, eta laguntzen dio erditzen, ez? Amari. Luz, baina hemen dituko diote argi, eta semea perutarra denez, dituko diote Peru. Eta orduan, mestizaren alde, interkulturalismoaren aldeko mezu bat, eta barrez, baina hori ikusten da nola, erabaki batzuk, ematen du, libreak direnak, ilustratuak, autonomak eta bat, azpian daukate kakazat pila bat. Hau da, erruak eta traumak bultzatzen du Abaitua transmisioaren alde egitera. Ez da, hau justo hautera, egiten dugu gogoeta bat, modu libre autonomo batean, eta horren ondorioz, ez. Hor dagoena da, bizitza, azkitik, eta, benetako partida ez da jokatzen adimen utzean, jokatzen da pasio zikinetan, ez? Eta horregatik daude lotuta nolabait
trauma eta transmisioa, zentzu horretan. Gero, beste alde batetik, kontuz egin behar da, beti, Cesar Vitoriarekin, ze askotan esaten du, edo idazten du gauza bat eta kontrakoa, aldi berean. Adibidez, esaten du batzutan, egia esan behar da beti eta garaiz, batez ere idazleak, ausarta izan behar du, eta egia esan, eta aldi berean esaten du, egia askotan da errepide bazterrean hildako arratoi bat. Idealizatu dugu, baina egia esan askoz ere egokiagoa da askotan sekretuari ustea. Kosta ala kosta edo zein egia botatzea baino. Gero esaten dugu baita ere ez dakit. Gauza pila bat daude horrela, elkarrizketetan esaten dugu gauza bat, liburutan justo kontrakoa, eta hori gertatzen da traumarekin ere bai. Sexatore bilizen Fraideekin, eta Fraideek, bueno, ez dakit zehazki bere eskolan, edo berak pizten zielako horrelako gorroto bat, baina jipoitzen zuten, karagarri, izan du 14-15 urte zituenerako ja boxeolari profesional batek jasotakoa, baina askoz ere bortitzagoa jasoak zituela berak, ez? Igual, eskolako pasillotatik hartzen zutela lurrena bota eta pasilloa zeharkarazi, ostikoka, eta, bueno, gauza terriblea. Eta gero, giro katoliko frankista gura, karizumak eta Jesukristo golduak, eta, beretzat hori izan dela erabat traumatikoa. Eta behin batean Argiak Gorka zertua galdetu zion, eta zergatik ez duzu hori buruz idatzi? Zer da lortzen gehiegi bere obran, eta esaten du, traumagatik, berba da. Eta gero, Martutenen atarikoan, hasieran bertan, esaten du, berari bakarrik interesatzen zaiola, hau da, bere alterregoa den Martini, trauma eragin digun ikuskaria deskribatzen duen literatura. Traumari lotutako literatura dela bakarrik interesatzen zaiola. Eta aldi berean esaten du, traumagatik ez duela idatzi apaizei buruz. Eta, bueno, igual da, ez dakit, egia osoa ikusten duelako kontraesanen gainetik edo ez delako gehiagi fiatzen hitzez, eta orduan aurrera jotzen du kontraesan eta listo. Trauma da zauria, grekeraz. Traum da ametsa, alemanez. Eta hain zuzen, Martinen zauri nartzisoa, trauma originala, agertuko zaio amets gaizto batean. Errepikatuko da behin eta berriro, ez? Atarikotik trauma. Trauma hitza gutxitan erabiltzen du novelan. Hasiera atarikoan, 8. orrialdean edo. Eta adibidez, badaude pasarte oso gogor batzuk, neska batek ikusten du bere aita guardia zibila, bomba batek zaparkatzen duela eta zuzenean ikusten du. Baina horretarako ez du erabiltzen Cesar Vitoriak trauma, erabiltzen du igual konmozio bortitza, eta horrelako gauzak. Orduan, mugatua denez denbora, hartuko du trauma Cesar Vitoriak erabiltzen duen moduan, kasi maila pertsonalean, ez? Etaren kontua eta bat, esan ditezke gauza pila bat, hemen, batez ere igual Fernando Aranbururi erantzuteko, baina denbora faltagatik mugatuko naiz horretara. Orduan, hemen daukaguna da, Pedro Albertik aipatu du bronka edo infideltasunaren gaua deitzen zaio novelan ere bai, ez? Hau da, kontu bat, dena, Cesar Vitoriak bere obran gehien errepikatu duen estena. 11 pauson ja agertzen zen, 1995ean, baina oraindik ez genekien zer buruzkoa zen. 11 pauson agertzen da abaitua, Juliari begira, Juliak komuneko konketan, esperma garbitzen duen bitartean, vaginatik, eta kontatzen du, esaten du, abaitua, horrek ekarri zidan horitzapen bat, horitzapen zar bat, nahiko saminan eretzat, zein da horitzapen hori?
hor Martutenen errepikatzen da, ze bizi izan dute bai Martinek eta bai Iñaki Abailuak berdina, eta da bihotz biko Cesar Vitoriaren 1986ko novela dagoen leitmotiv garrantzitsuena igual. Orduan, Martutenen badakigu esaten zaigu bihotz bi idatzi zuela Martinek eta narratzailea dela Faustino Iturbe. Orduan hor kontatzen da, nola, bikotea ja uste dut dago, Faustino Iturbe eta Floraren artekoa, ez diote elkarri kasurik egiten, Flora abandonatua dauka afektiboki Faustino, eta orduan Flora hasi da ja irteten, horrela beste jende batekin, akordeoilari bat ezagutzen du, Adolfo izenekoa. Adolfo izena agertzen denean, Cesar Vitoriaren novela batean, izango da, bikote protagonistaren emaztearen amorantea. Bai bihotz bin eta bai Martutenen, amorante guztiek izena dute Adolfo eta dute aire portugues bat. Horrela txirikinoekin, morenoak eta. Orduan, hemen gertatzen dena da, Faustino pena emateko bere Andreari kanpoan dagoen bitartean, egiten du tabako arre, sortu giro triste bat, etxean, sardina latak ireki, kiratza, zabaldu eta bat, ez pentsatzeko Florak, jode gizakoa, zenbat sufritzen duen nik gabe. Gau batean ez da itzultzen Flora etxea. Eta goizean itzuliko da. Eta beroki gorri bat dakar. Orduan, esertzen da ohean, ohertzean ezarri egiten da, eta esaten dio, lo hartu dut. Eta esaten dio, ni banoa. Banoa, etxetik, ez? Ematen du, ni banoa esaten du. Horrela ulertzen du Faustino, edo Martinen. Eta orduan Martin besarkatzen zaio, belauniko jartzen da, eta hartzen du, eta esaten dio, ez nazazu, abandonatu, erdi negarrez, sekulako melodrama. Eta orduan larrua jo behar dute, baina Florak esaten dio ez naiz garbitu. Eta Faustino Martinek ez du ulertzen momentuan zeri buruz ari den, baina gero ulertuko du oraindik daukala Adolforen esperma barruan, eta orduan egiten zaiola pizkat, ez daki promiskuitatearen irudi bortitza nastea bi gizonen esperma bere aluan, ez? Orduan, hala ere, larroa jotzen dute, hurrengo egunetan oso harreman intentsoa daukate, eta baina Martin, Faustino, sentitzen duenean berriro bere ganatu duela Flora, hasiko da erabiltzen Florak berari izandakoak eta intimitasunaren gaua eta bere kontra. Esaldi guztiak buelta emango die eta orduan izango da oso zitala, erabiliko du bere literaturan eta ez? Orduan hori kontatu zaigu pizka bat ameka pauso, gero bihotz bin, gero Martutenen, eta gero aldi berean kontatzen zaigu zein den Martinen amesgaizto erreplikaria, atarikotik. Atarikoan, esaten zaigu, hori daukala beti esatzen da oso azaldatuta, txartoz, amesgaiztoa da, estampa deitzen dire bai, eta da hori ohe batean, dela ilun batean, badago neska bat, gonazpikoak dauzka izokin koloreikoak, satinezkoak, edo distiratsuak, eta askazalak gorri biziz, margotuak, eta orduan gizon bat ez dik ikusten aurpegia, baina serioa eta horrela, zurruna, traje ilun bat eskantzia, ipintzen dio ezkerreko eskua eskuineko sorbaldan, eta orduan entzuten dira kanpaiak, eta esnatu egiten da Martin erabat saldatuta. Orduan,
irakurlean harrapatzen du badagoela oihartzunak daudela bi kontuen artean, baina Martin ez da konturatzen. Linek esaten dio, ostras, amezga historia daukazu beti besteran joan zarenean zure familia bizitatzera. Eta Martinek esan du, zentzura gehiago. Baina ez, egia da. Martinek oraindik ez daki, baina gertatzen dena da, aita, bere aita, halako batean, gasotzen da, oso txarto jartzen da, eta egun batean, ginekologo moduan, abaituak ezagutu du prostituta bat, Maria Amor, dominikarra, oso salerosa dola, eta berarekin ari da hizketan kalean, eta ikusten du Martin, idazlea, eta, euren arteko harremana oso guerra, eta Martin biltzen zaio eta esaten dio hori behar duela, beharko lukela aita zaintzeko dizainen bat, eta orduan Maria Amorek esan du, yo soy enfermera de viejitos. Eta orduan, bera azten da aita zaintzen. Eta egun batean, Martinen ama, enorme ikargarria, esaten du, dibortziatu nahi dut, harrapatu ditut, ese individuo y esa puta, gazteleraz, hobeto ulertzeko horrela esaten du amak ere bai, Maria Amor ohertzean eserita, eta aita zutik eskua ezkerreko sorbatan jartzen diola. Hori kontatzen dio Martinen arreba, Martini, eta esaten dio, orain dela 40 urteko estampa bera. Eta Martinek esaten dio, ze estampa? Eta orduan agertuko da, kontziente izango da, lehenengo aldiz, Martin bere sekretuaz. Julia hasiera batean beste erakarri duena. Bere nortasuna egituratu duena eta bere obrari oinarria eman diona izan da estena hor zeuden etxean gurasoak eta Martin txikia zen, erdi gaixorik zegoen, bazuten eskame bat, hotzetakoa, gaztea, Martinek asko maite zituen bai aita eta bai neskamea, eta halako batean amak hartu zituen eskuetatik eta eraman zituen Artzainonaren inguruko pisu batera zeugatena, eta sartu ziren gelaz gela eta gela batean topatu zuten hotzetako neskamea eserita izokin koloreko zonazpikoekin, eta Martinen aita zutik ezkerreko eskuineko sorbaldan ikintzen ziola. Eta orduan hasi ziren entzuten Artzainoneko kanpaiak. Hori ikaragarria izan zen Martinentzat, horreko 8 egunak pasa zituen gaxorik, sukarretan eta bar. Eta gero erabat astu zuen. Ezen existitzen berarentzat. Horregatik zertarbidoreak izan duen askotan, niretzat literatura da astutakoa gogoratzea berriro hasteko. Hau da, trauma, inkontzientean dagoen trauma ekartzea argitara libratuan izateko. Ze, klaro, hor eukitu denbora guztian latente eta nolabait izorratu dio bizitza. Ze, ez bakarrik idatzi du bere literatura amezgaizto errepikari horren inguruan, baizik eta nolabait esateko infidelitasunaren gauan agertzen dena da, berak behartzen dituela neurri batean bere oskeriarekin eta bere mespertzuekin, bere bikotekideak betetzera, hotzetako neskamearen papera, bera aita den bitartean, jartzen diona, eskua sorbaldaren gainean, eta estena hori errepikatzen du ez bakarrik literaturan, baita ere bizitzan. Zergatik, eta hemen oso freudianoa da, zehiztarritoria, badago trauma inkontziente bat, haurtzarotua, izorratzen diguna bizitza, eta ez hori bakarrik, gizakiok nahiago dugu mingarria izan arren trauma sakon hori errepikatu, ondo pasatu baino. Zoriontsu izatea baino, gozamena miratu baino, nahiago dugu trauma
sakona errepikatu nola edo ala. Eta horregatik behar da, Zaizarritorearen protagonistek nahiago dituzte beraien emazteak, nahiz eta izan lehorrak eta bordeak beraien ez gutxiago noski, ez? Baina badaude batzutan ateratzen zaizkie neska gazteak benetan maite dituztenak eta bale, gustatzen zaizkio da bar protagonistari, baina azkenean nahi beti itzultzen da trauma errepikatzea ahalbidetzen dion emakume helduagoarekana. Orduan, hor oso freudianoa da, eta baina gauza batean ez da bat ere freudianoa Zaizarritoria, eta Freudek esaten du inkontzientea kontziente egitean, eta Juliak ere hori pentsatzen du, ja sentatzen zarela, eta ja zoriontsu bizi zaitezkela. Baina novelan ikusten da, nola, Martinek orain ja badaki zer gertatu den, badaki zein den bere zoritzarraren iturria eta bar, baina hala ere jarraitzen du beti bezalakoa izaten, eta hori bai amets gaizto errepikariak desagertzen da, eta beste batek ordezten dut da, hitz pila bat eta letrak eta badoazela izurbide batetik, sumidero batetik, pikutara doazela, eta bere saiatzen da, ulertzen zer jartzen duen, baina ez da kapaza ezer ulertzeko, ez? Orduan, amets gaizto horren ondoren, erabakitzen du, bere liburu guztiak erretzea eta uko egita literaturari modu igual nahiko teatralean sinesgarria izateko, ez? Bai, esaten zaigu Faustino Iturbe, da Martutenen, baina gero Lili eta Biok, narratzailea da, lehenengo pertsonan, Faustino Iturbe berriro, ez? Orduan, dialektika hori gertatzen da. Gero, novelaren amaiera oso irekia da, alde batetik dagoena da, traumari eta transmisioari dagokionez, Pilar eta Abaitua, itzuli egiten direla betiko traumak erabakitzen duten jarrerara, ez? Simboloa da aeroporto batean daude eta uhalgarra jatzailean maletak denbora urtean bueltak ematen, beraiek bezala, ez? Beraien iraganeko kontuen inguruan bueltak. Eta aldiz, Julia hautsi du ja Martinekin harremana eta ezagutu du Kepa, eta hor behar bada, egon daiteke nolabait, hori traumatik urruntze bat, transmisio egokiari esker, ez? Bai Julia eta bai Kepa, dira asko sufritutakoak, baina aldute egan egin apur bat, benetako errugarbitzailea eta Abaitua bezalako tipo triste bati apur bat zoriona eman diona lin elbarri batean datzan bitartean, ez? Hau da, beti norbaitek egan egiten baldin badu, oinarria da putzu iluna. Osea, ez dago, ez bai erabakietan eta bai bizitzan. Ez dakiz ordu adetik, ondo? Orduan, galderarik balego, Martin, gainera, zu kontatu zu, amak harrapatu zuela masturbatzen? Kontatu zu? Bai, behin batean liburutegian zegoen da, traumaz. Transmisioaren erregina da Julia eta traumen erregina da Martin. Behin batean hor zegoen bere etxeko liburutegian, eta ikusi zuen liburu bat horrela grabatu erotikoekin, eta zizen berotzen ezakizen, eta batean berea da, zer izan da, harrapatu zuen hori fusila garbitzen eta eroriztez dion segurakoak. Orduan, Martin da, karo, asmatzaile, fabulatzaile, literato bat, eta orduan, nik uste dut horregi erantzuteko modu bat dela eszena bat gertatzen dena ospitalean, aita ohean dago, bera dago ama gestu honekin, eta telebista botatzen dute zentzuen imperioa, edo el imperio de los sentidos. Eta orduan, ikusten dute amazeneek elkarrekin
fijo, pelikularen hasiera adibidez, zaki handi bat, orgasmoan eta semen tantak kamara geldoan, eta geroko estena ikaragarri guztiak, ez? Amoranteak, neskak, sadak ebakitzen dio sakila kitziri, eta sartzen du bere aluan, eta hori bitzen da sonambulu moduan, erritik, maitasun romantiko batek bultzatuta, eta biak ospitalean horri begira, isiri, inor, ez du ezer esaten, eta orduan, izan lezake erantzunaren gutxu bat. Baina, bueno,